Gernikako bonbardaketaren 75. urteurrena beteko denean, Bizkaiko Foru Aldundiak Ortiz Delgearen Gernika lana aurkezten du Euskal Herria Museoan. Gernikan eta Bizkaiko beste hainbat herritan gertatutako bonbardaketen 75. urteurrena dela eta egindako ekitaldien barruan kokatu behar da lana. Karmel Ortiz Delgeak 11 lan handi eta koloretsu sortu ditu. Lanok bonbardaketan inspiratuta daude eta beren beregi eginda Gernikako Euskal Herria Museoko instalazioetan ikusgai dagoen erakusketa honetarako. Euskal artista garaikide hau orain Euskal Eskolako abanguardia taldeko kidea da. Bilboko Arte Eder Museora sartu zen artistarik gazteena izan zen. Bere lanean paisaia islatu du bereziki eta Euskal Herria zein bere bidaiak irudikatu ditu. Erakusketa hau da egileak Gernikaren gai unibertsalari eginiko interpretazioa eta kontribuzioa. Karmel Ortiz Delgeak Gernikari buruz erakusten dituen ikuspegiek balorazio eta ikuspuntu ugari eskaintzen dituzte. Konplexutasunera hurbildu nahi dute, ahots asko daudela onartuta.